gora egingo dutela ohartarazi dute. Eustaten arabera, 2023an 16.000 lanpostu sortu dira Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Jarduera ekonomikoa bizkortu egin da urteko azken hiruhilekoan. Eustaten arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako barne produktu gordina 0,2 igo zen urteko bigarren hiruhilekotik hirugarrenera, baina 0,4 igo da hirugarrenetik laugarrenera. Zazpi astez itxita egon ondoren gaur jarri dute berriro martxan Lizarrako Gartia Orkoien ospitaleko erditze zerbitzua. Mikel Kolomo Lizarrako EH Bilduko kideak poztasunez hartu du albistea. Alde batetik, Lizarrako udaleko zinegotzi ezberdinei ematen ez digun informazioagatik, eta horretaz gain, joan den abenduko osoko bilkuran onartu genituen akordioen baitan, osasunaren inguruko mahai batzorde bat sortzearen akordioa bazegoen, eta oraindik ere naiz eta 2 edo 3 galdetu egin diogun ez duen sortu, ez? Orduan ikusten duguna bere jarrera berriz ere izaten ari dela, gardentasun ezaz betea eta egin beharreko horietatik urrun kokatzen dugu. Nazioartean, urriaren 7ko erasoei buruzko azalpenak eman ditu lehen aldiz Hamasek asteburuan kaleratutako ohar batean. Bertan, berresten du beharrezko pausoa izan zela ekintza, Israelek Palestinaren aurka egiten duen azpijokoari aurre egiteko. Gurera bueltan, bakarkako lehen lana aurkeztu eta astebetera iragarri ditu lehen kontzertuak Gorka Urbizu musikariak. Donostian emango du lehena Itxaurrondoko Kultur Elkartean otsailaren 23an. Gabon eta ongi etorri gaueko albistegira, gizarte kontuetan aipatu dugu lerroburuetan ere. Izurdeak babesteko asmoz arrantza debekatu du Frantziako Trantsizio Ekologikorako Ministerioak. Paul Elizondo lankideak azalduko digu. Frantziako gobernuak arrantza debekatu du urtarriaren 22tik otsailaren 20ra Bizkaiko golkoko uretan izurdeak babesteko ernalketa garaian. Espainiako gobernuak ere iragarri du Bizkaiko golkoan sare bidezko arrantza debekatuko duela, oraindik datarik zehaztu ez den arren. Euskal arrantzaleek haserrea eta kezka erakutsi dute erabaki honen aurrean diru galera ugari izango baitituzte. Frantziako arrantzaleek galeren 80% estaltzeko diru laguntzak jasoko dituzte, baina Euskal arrantzaleek salatu dute Espainiako gobernuak 25% diru laguntza baino ez diela emango. Arantza Tapiak eskaintzak behera eta prezioek gora egingo dutela ohartarazi du. Frantziako gobernuak arrantza debekatu du urtarriaren 22tik otsailaren 20ra Bizkaiko golkoko uretan izurdeak babesteko ernalketa garaian. Espainiako gobernuak ere iragarri du Bizkaiko golkoan sare bidezko arrantza debekatuko dutela. Hala ere oraindik ez du zehaztu noiztik nora egongo den indarrean debekoa eta zein arrantzontziri eragingo dion. Euskal arrantzaleak ezingo dira joan legatza, zapoa edo oiarra harrapatzeko eremuetara. Ondorioz eskaintzak behera eta prezioek gora egingo dutela ohartarazi dute. Zehazki 120.000 kilo arrain gutxiago harrapatuko dutela aurre ikusiz. Frantziako arrantzaleek galeren 80% estaltzeko diru laguntzak jasoko dituzte, baina Euskal arrantzaleek salatu dute Espainiako gobernuak 25% baino ez diela ordainduko.
Arantza Tapia garapen ekonomikoko iraunkortasuneko eta ingurunegiroko sailburuak asteburuan azaldu du neurriak alturako 4 euskal ontziri eragingo diela eta balitekela prezioek gora egitea. Debekoak luzatzeko aukeraz galdetuta, sailburuak esan zuen aztertu egin beharko dela, izurdeak babestea eta aldi berean arrantza iraunkorra nola egin daitekeen. Handizkako merkatuan argindarraren prezioa apaldu dela argudiatuta, Ipar Euskal Herrian argindarraren faktura 10% igoko da. Euskal Herriko pentsiodunek 6 urte daramatzate kaleetan haien aldarrien alde. 2018ko urtarrilean sortu zuten Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua. Mariano Rajoy Espainiako orduko presidenteak pentsio sisteman egin asmo zuen aldaketa baten aurka elkarretaratzera deitu zuten Bilbon. Ana Mezo Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea dugu gaur pantailaren beste aldean. Arratsaldeon, Ana? Bai, arratsaldeon. Lehenik eta behin nola hasi zinen zu pentsiodunen mugimenduan? Ni neu hasieratik nago. Hasieratik esan nahi dut, orain dela 6 urte hasi nintzen mugimenduan eta ordurik ona jotake. Astelenero konzentrazioetan plazatan eta bestelako lanak egiten. Hemen lan handia dago, eginda eta jarraituko dugu egiten ariketa gure aldarrikapenak lortu arte. Zehazki zerk bultzatu zintuzten kaleak hartzera? Kontu izan zen, justu orentxe 6 urte, 2018ko urtarrilaren 15ean, orduko Fatima Bañezek agindu zuen 0,25ko igoera gure pentsioetan. Orden ja, pentsionistok, esan nabia nikoa da, eta hemen zerbait egin behar da, eta zerbait hori izan zen, agauzaoko zera agindu pasatuta eta hasi ginen plazatan konzentratzen. Eta, ordurik ona, lehen esan dudan moduan, hemen gaude. Bai, ordutik 200 astelen baino gehiagotan hartu dituzue kaleak, nolakoa izan da ibilbidea? Ibilbidea izan da, nik uste dut, oparoa, esan nahi dut, oparoa ekimenetan. Ez da bakarrik astelenatan egotea, alderdi politikoekin egoten gara, sindikatuekin egoten gara, bestelako eragile sozialekin egoten gara, bestelako manifestazioak eta egin ditugu ez astelenatan egiten ditugun konzentrazioak, ostean ze, horietatik aparte, ez da giz, larun batetan edo igandetan egiten ditugun konzentrazioak. Emakumeok ere batzean gara geure aldetik, Euskal Herriko pensionisten mugimenduko emakumeok ere batzean gara eta gure batzarrak egiten ditugu asanbladak eta egiteko, eta gure aldarrikapen propioak eta horien ganean gogoetak egiteko da, ekimenak eta pentsatzeko. Asko da egin dana, lorpen batzuketan baditugu, baina oraindik dakizuen moduan lorpen batzuk ez daude beteta, da hor jarraituko dugu. Ariketa lortu arte. Gaur egun ibili gara, 1.080, badakizuen, 1.080, gutxienezko pentsioa 1.080 euro danontza, hori dela eskatzen duguna, hori da gure aldarrikapenetariko bat, eta horren harira,
egin duguna da, mozioak eta oraintxe esan nahi dut, beste ekimen bat desberdinak kalean egotetik aparte, udaletan mozioak aurkeztu ditugu, sinadura bilketa bat egin dugu, eta, bueno, Gasteizko parlamentoan egon giren, Iruñan ere instituzioetan egon gara, eta, bueno, aurrera goaz, esan nahi dute lan handia da, gero estaduko beste komunidade eta plataforma batzuekin eta badugu hartu mona esan nahi dut, mugimendu oso lan zabala egiten du. Bai, esan bezala, besteak beste, 180 euroko pentsio, gutxieneko pentsioa aldarrikatzen duzue, eta esan bezala, ibilbide oso handia izan duzue. Bestela ere, zein da gaur egun pentsionistek duten egoera? A ber, parkatu ez dut pentsion ez zaite ondo. Zein da gaur egun egoera, bai, erto, bai, ontxe, bai. A ber, kontu da, Hego Euskal Herrian, 220.000 pentsioniste daudela, 1.080 eurotik berako pentsioarekin. Orduan, hori da egoera oso larria, eta zoritxarrez, eta, motiboak oso argiak dira, gehienak dira emakume askoak. Gaur egungo 80 urteko hori sarritan esaten dugu, medioetan eta gaur egungo 80 urtetik gorako emakumeek eta bai, horiek dira lan produktibotik erreproduktibora pasatu zirenak, gazteak zirenean, eskondu zirelako, danalakoa, aurreko mendeko, bestakit, 70ko hamarkadan, estate baterako, eta, horiek egon dira etxean, zaintza guztiak egiten. Gaur egun, zentrora ekarri dugun zaintza hori egiten egon dira, hain justu gure kolektiboko emakume askok. Zer gertatzen da, emakume horiek, ez zutela bere momentuen kotizatu, bai diruak murriztu erakundei, bai, baina ez zuten kotizatu eta beraz gaur egun baduten pentsioa ez da duina. Eta pentsio horrek ez die moten bizitza duin bat izateko. Bai, finean, zaintza lanak ordainduak izan ez direnez, beste pentsio mota bat dutelako, ezta? Orduan esan dezakegu, gaur egun genero arrakalak bere horretan diraurela, eta orokorrean emakume pentsionisten egoera zaurgarriagoa dela, ezta? Bai, arrakala oso handia da, oraindik. Lehengo gunean, gure, ezagutzen ditudan kolektiboko beste emakume bi, egon ziren beste medio batean, eta batek esate ni 800 eurora ena zeltzen. Eta egon naiz lanean, gitxi gora bera, esaten dugunean, badakigu, berak esan zituen bere seme-alabak, horre seme-alabak dituzunean etxera bultatzen zara seme-alabaren zaintza egiten, beraz hor kotizazio urte batzuk galdu egiten dituzu, gero seme-alabak oraindik ez direnean izan, horren, ez dakit, haundi edo, hasi zen lanean, baina oso lan partzial eta ordu gitxikako lanetan, zan nahi dut, horrek danak, daroa pertsonia, pensionista bihurtzen denean, oso pentsio bajuarekin bizi aldizatera, edo bizitzera. Kontuan izan da, gainera, gaur egun bizitzaren garestitzea ere badagoela, ezta? Bai. Hori da gure beste kontutariko bat, ezta? Guk matematika asko egiten dugu, baita. Aritmetikan ere denbora moten dugu. Eta, guk aldarrikatzen dugun beste puntotariko bata, erosteko ahalmen hori, galdu dugun erosteko ahalmen hori berreskuratzea, ezta? Momentuz, 2011-2013 ona, 3% edo galdu dugu. Hau kontuen hartuta, eurtengo 2023ko urtean 8,5ko igoera izan da. Baina, hor, kalkulak eta toz, atzetik, eta orduen, hori da arazoa. Gainera, esate baterako, negua, atzeko egunetan, izugarrizko hotza egin du. Pentsio duin bat ez baduzu, ia nok aguantatzen duen hotz hau geldien, gutekun nadinean, normalian geldien zauz, geldi zauztzean, horren nok aguantatzen duen, ez da? Dagoen hotzagaz eta ez dakit, kalefazioa piztu barik, edo ez dakit. Arazo handia da, eta egia izan da, egoera batzuk daude oso larriak.
Zuen aniztasunean, argi dago, kalean presentzia duzuela, nola deskribatuko zenuke pentsionisten mugimendua bera? Nola definitu? Bai, nola deskribatuko zenuke? Izan ere, esan bezala, pentsionista bakoitza ere kasu desberdin bat izango da, baina hala ere, gaitasun handia izan duzue, denak bateratu eta irudi kolektibo bat emateko. Bai, bueno, gure pensionisten mugimentua bada, anitza da, eta bai, danei dago, nik esango nukena da kalian, esate batarako, beste kontu bitxi bat edo postasun emoten dugunek, adin horretako emakumeak batez ere, etxean egon dira, lehen esan bezala, ezta? Etxean egon dira, eta ikusi ezinak izan dira, gaur egun kalean daude emakume horiek, eta kalean daude, eta lehengo lerroan jartzeko ez dute ezelango arazorik, ezan nahi dut, ahaldundu egin dira, eta hori ere da gure beste lorpenatariko bat, ez da? Ikusiten dira emakume horiek, anitza da, dute barik, anitza da, gu bakotxak, gutariko bakotxak, bere bizitzan izan du ibilbide ziaz bat, ez dakit ibilbide ziatza esan nahi dut, batzuk feministak izan dira, eta beste batzuk sindikatoatan ibili dira euren fabrikatan eta lanean, beste batzuk politikan ardurak izan dituzte, beste batzuk estandako moduen etxean egon dira, batez ere zaintza lanak egiten, daneritago. Baina, hor badaude minimo batzuk eta minimo dire gure aldarrikapenak. Eta aldarrikapen horiek batu eten gaitue. Horixe da kontue. Aldarriak, astelehenero kaleak hartzen jarraituko duzue orduan, aldarrien alde, ezaiguzu zein da 2024ra begira dituzuen helburuak? 2024rako, laster ikusiko duzue, egingo dugu, bueno, publizitatuko dugu, hemetik eta ekainera bitartean baditugu hainbat ekimen desberdin. Eta uste doa gainera ekimen potoloak izango dira. Kalean egotetik aparte, gero baditugu beste ekimen batzuk. Bueno, lehen ere aldarrikatu genuen, esateko bat esango dut. Lehen ere esan genuen, egingo dugu Europa mailako pensionisten jardunaldiak ere egingo ditugu. Horrek esfortzu handia suposatzen du, baina hortik aparte badaude, bueno, behar bada hauteskundeak ere badaude, eta bi hauteskunde horien aurretik, bai Gasteizko hauteskundeen aurretik, hemen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako erkidegoetan, eta bai Europar hauteskundearen aurretik, baditugu ja, perfilatzen eta diseinatzen ari gara bestelako ekimenak. Eta, bueno, hori eta askoz gehiago. Laster egingo dugu dana publiko. Oin urrengoa, eta ni uste dut interesgarria dela esatia, urrengoa da, bertso pentsioa, badugu ekimen bat martxan, da bertsio pentsio hori, urtarriaren 15 arte egonda epea, azarotik ona, pentsionistok bertsoak eta idatziaz, bertsoak eta bialduteko, eta martxoaren batean Tolosan egingo dugune jaialdi bet, bezkari eta bar, eta hor, sariak emango dira, eta, hori, esan nahi dut. Gauza asko dago, lan handiak, baina, gogotzu gaude eta jarraituko dugu, Zorionak lehenik eta behin, eta kontuan izango dugu, data eta ekintza garrantzitsua datozela etorkizunean. Mila esker, Ana Mezo Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea, gaur gurean zuen borroka erakustearen. Bale, eskerrik asko eta nahi duzunen arte. Albisteetara itzuliz, makroproiektuei dagokionez, abiadura handiko trenaren lanak gelditzea eta zaintza sistema indartzea eskatu du abiadura handiko trena geldituk. Ostiral eta larunbat honetan, elkarretaratzeak egin ziren Nafarroa, Araba eta Gipuzkoako hainbat herritan, Nafarroa eta EAEren arteko abiadura handiko trenaren garapenarekin lotutako zundaketak eta izapide administratiboak gelditzeko ekimen bateratua ezarriz. Iruñeko manifestazioan 500 bat lagunek parte hartu zuten. Elefante txuria kalera ateratzen berriro. Oraingo honetan, salatu nahi izan da diru publikoa etengabe xahutzen ari dela Euskal Herriko osoko obra horietan, zehazkiago Nafarroan 351 milioi euro Next Generation funts europarretatik, Tafaia kanpana astartearekin eta Ebroren gaineko Kastejongo zubiarekin jarraitzeko.
Gaur Iruñan elkartu gara, HT gelditutik antolatu dugun manifestazio honetan, lurraren zaintza guztion zaintza da, cuidado con el TAP no hay cuidados, lemapean. Lehenik eta behin, HTA Euskal Herriko elefante txuririk handiena da, eta alferrikako, inposaturiko eta xahutzaileena den azpiegiturarik txikitzaileena dela salatu nahi dugu. HTA baliabide ugarietan kontrajarria da, eta horien artean bizitza bizigarria eusten duten zutabeen aurka egiten du. AHT-aren benetako erreskatea da Europako finantzaketa publikoaren bidez eta ez da doan aterako. Aitzitik, zor publikoa gizentzea eta datozen urteetarako murrizketa politika areagotzea ekarriko du. AHT bezalako proiektuek etorkizunaren aurkako eraso zuzena egiten dute. Manifestazioaren amaieran, Maria Txifitek AHZ Nafarroako gobernuaren ekimen berria aurkeztu zuen parodiatu nuan, eta zaharren egoitzen egunerokotasuna antzeztu zen. Otsaiaren 22tik 25era, Agurainen eta Altsasun antolatutako jaurdunaldietan parte hartzera animatu zituzten herritarrak. Gainera, apirilaren 20an, 6etan, Altsasun planifikatutako manifestazioan jende askok parte hartzeko deia egin zen, eta ingurumen arloko ekimen eta kezka horiek babesteko adierazpen kolektibo gisa finkatu zen. Donostiara goaz, izan ere, Baskulinari Zenterren egoitza berriaren obrak hasi baitira. Iragan urrirako zeuden aurre ikusita gastronomia open ekosistem eraikitzen hastikoak. Baskulinari Zenterren Donostiako bigarren eraikina egitea da helburua, zentro bat eraikitzea. Donostiar asko baina proiektu horren aurka daude, Gros auzoko Manteo Parkeak kenduko diotelakoan. Auzoan berdegunen defizita dagoela diote. Proiektuarekin ordea aurrera doaz, izan ere aste honetan ekin diete Manteoko lurra altxatu eta mugitzari. Orain arte zundaketa geoteknikoak egiten ibili dira, azarotik dagoen lurra zulatzeko ondea makinarekin. Baina ez dituzte emaitzak publiko egin. Testuinguru honetan auzotarrak kezkatuta daude, jakinara zeute lursaia ez dagoela kutsatuta egon daitezken lurzoruen inventarioan sartuta. Baina eraikuntza proiektua idazteko fasean egindako azterketa geoteknikoan eraikuntza eta eraispen hondakinak antzeman direla adierazi dute, eta eraikitzak lur mugimendua dakarrela. Salatu dute makinak dagoeneko lurra mugitzen hasi direla osasun publikoko arazoa sortzen ari ote den aintzat hartu gabe. Azken urtean mobilizazio ugari egin dira proiektua gelditu nahian eta Donostiako udalaren jarrera salatuz. Azken ekimena herri galdeketa izan zen. 6.496 pertsonak Baskulinari Zenterrek Grosen egin nahi duen egoitza berriaren aurka bozkatu zuten. Aintzat hartu behar da 28 milioi euroko kostua duela, eta horietatik 26 milioi Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren bitartez ordainduko dira. Eta lursaila Donostiako udalak doainik eman dio, lursail publiko baten lagapen gisa. Gauzak horrela datorna asterako hitzordua jarri dituzte auzotarrek. Asteartean arratsaldeko 7etan manifestazioa egingo dute Okendo kulturretxetik abiatuta udaletxeraino. Gaiz aldatuz, abenduaren hasieran Nafarroako gobernuak jakinarazi zuen Lizarrako Garcia Orkoien erietxeko profesional faltaren ondorioz, Iruñara eta Tuterara bideratuko zirela, Lizarraldean haurdun ziren emakumeen erritzeak. Astelehen honetan ordea berriz hasiko dira zerbitzu hori ematen. Abenduaren hasieran itxi zuten zerbitzua, baina orain berriz ere irekitzeko eran direla esan du Nafarroako gobernuko osasun kontseilaria Fernando Dominguezek. Abenduaren hasieran Nafarroako gobernuak jakinarazi zuen profesional faltaren ondorioz Iruñera eta Tuterara bideratuko zirela Lizarraldean haurdun ziren emakumeen erditzeak. Gaurtik aurrera normaltasunera bueltatu da. Ginekologoak eta Nafarroako Unibertsitate Ospitaleko profesionalen lankidetzarekin. Dominguezek gogoraratu du, arlo horretan espezializatutako bi osasun profesional behar direla erietxean, eguneko 24 orduz eta behar izan diren kontratazioak eta egokitzapenak egin dituztela hori bermatu ahal izateko. Mikel Kolomo EH Bilduko Lizarrako zinegotziak postazun handiz hartu du erietxearen irekieraren albistea. Hala ere, Lizarrako alkatea den Marta Ruiz de Aldaren jarrera salatu du.
alde batetik Lizarrako udaleko zinegotzi ezberdinei ematen ez digun informazioagatik, eta horretaz gain joan den abenduko osoko bilkuran onartu genituen akordioen baitan, osasunaren inguruko mahai batzorde bat sortzearen akordioa bazegoen, eta oraindik ere naiz eta 2 edo 3 galdetu egin diogun ez duen sortu, orduan ikusten duguna bere jarrera berriz ere izaten ari dela, gardentasun ezaz betea eta egin beharreko horietatik urrun kokatzen dugu. Beraz, Kolomok osasunaren inguruko mahai batzordea sortzea beharrezkoa ikusten du. Naiz eta gaurtik aurrera erietxea funtzionamenduan egon, hemendik aurrera kontu asko gelditzen dira hobetzeko. Udalbiltza Euskal Herriko udaletxe eta hautetsiak batzen dituen erakunde publikoak 25 urte beteko ditu aurten. Gertutik ezagutu dezagun. Den aldatzen da, udalbiltza ere bai. Mende laurdena beteko du aurten irailaren 18an. Urrats asko eman dira ordutik eta urte hurrena heltzera doan honetan aldaketa nabarmenetako bat izango da logo berria. Larun batean egin zuten batzar orokorrean aurkeztu zuten irudi berria. Dantza, poema eta musika ere protagonista izan ziren. 25 urte bete dituzten honetan atzera begira jarri ziren iraganari aitortza egiteko. Hizpide izan zituen Lizarrako eta Bergarako alkate mugimenduak Mertxe Izpuru udalbiltzako lehendakari ohiak. Alkateak izan zirelako Euskal Herriaren nazio eskubideak aldarrikatzeko pausoa eman zutenak. Lizarrako eta Bergarako alkaten mugimenduak bezala ezagutuak izan zirenak. Baina batzar orokorrean etorkizunari begira ere jarri ziren, datorrenari ilusio zeusteko. Etorkizuneko urrats horiek azaldu zituzten Aritz Alberdi udalbiltzako lehendakariak eta Clara Royet erakundeko zuzendariak. Zalantzarik gabe, lan handia eginda Euskal Herriaren garapena eta kohesioa sustatzeko. Eta horretan jarraituko dugu hurrengo urteetan ere. Udalbiltzaren printzipioi bere horretan eutxiko diegu. Gure lugaldea egunka handi horiei erantzun dehitzaileak emaiteko uneak proposa da. Botere municipal eraldatzailea esperimentatzen ari diren espazio gero eta zabalagoak dira. Burujabetzen bidean eskua luzatu zieten udalerri gobernantza publiko komunitarioan oinarritutako proiektu eraldatzaien bidez nazioa erekitzen jarraitzeko. Gaur-gaurkoz 84 udalek osatzen dute udalbiltza. Asteburu honetan sartu dira Dima, Izurtza, Martina, Xemein, Plentzia, Berrobi, Mendaro eta Larraun. Poliki beraz gero eta gehiago dire erakundeko kideak eta zerrenda aldatzen ari da. Horietako bat izango da Bergara. Gorka Artola alkateak esan zuen osoko bilkurara eramango duela Bergara udalbiltzan sartzeko proposamena. Bergaran asko dauko ikasteko Piterotik, Azkarnetik, Gartzenegan. Eta ziur dago Bergaratik gure aletxo askani ezekeinkela Euskal Herrixaren burujabetasuni. Bidia bakarrik baino errazagutzen dalako lagunduta eta zuek bezalako bidelagunekin are hobia izango dela ziur nago. Norberak norberaren udalerritik begira daltxatu eta Euskal Herriari begira jartza lortuz gero proiektu nazionala garatu ahal izango dira azpimarratu dute. Jende txiki askok, leku txiki askotan gauza txikiak egiten mundua alda dezake. Ekonomian 50 urte beteko ditu aurten LAB sindikatuak eta ospatzeko moduko datuak aurkeztu dituzte gaur Izaskun Gartzia antolakuntza idazkariak eta Igor Arroyo koordinatzaile orokorrak. Bilboko egoitzan emandako prentsaurreko batean, Garziak adierazi du sindikatuak parekorik ez duen hazkundea izan duela azken 10 urteetan afiliazioa 24,73 igo baita. Egun LABek 59.476 afiliatu ditu Euskal Herri osoan eta espero dute aurten 50.000ko jomuga gainditzea. Lan munduko gatazkei helduz, LAB sindikatuak deituta Nafarroa hegoaldeko landa eremuko langileek manifestazioa egin dute gaur eguerdian Iruñean, ez gara makinak lelopean negoziatzen ari den nekazaritza eta abeltzaintza lan zentroetako hitzarmenean astean 2 eguneko atsedena ezar dezaten aldarrikatzeko. Nafarroa hegoaldeko abeltzaintza eta nekazaritza zentroetako langileek atseden hartzeko eskubidea aldarrikatu zuten atzo eguerdian Iruñean.
Lab sindikatuak deituta, ez gara makinak lelopean, negoziatzen ari den nekazaritza eta beltzaintza lan zentroetako hitzarmenean, astean 2 eguneko atsedena ezar dezaten aldarrikatzeko. Manifestazioa baino lehen goizean, ibilgailu karabana batek Tutera, Kadreita, Azkoien eta Tafaiako errepideak zeharkatu zituen. Lab sindikatua, Nafarroako landa eremuko langilekin batera, kalera atera zen lan baldintzak hobetu zezatela aldarrikatzeko. Langile horietako gehienek asteko lanaldiak astelenetik larun batera egiten dituzte, astean atseden egun bakarrarekin, eta hori bukatzea da hitzarmenerako aldarrikapen nagusietako bat. Y exigir a la patronal que nos acepten estas cosas, porque estas condiciones que son muy importantes, porque todas las ensaladas y verduras y frutas, carnes que estamos comiendo se están pasando por la espalda de estos trabajadores, y por eso exigimos hoy como un día de movilización y que esas condiciones estén en el convenio agropecuario. Azken hilabetetan sektore agropekuario hitzarmena negoziatzen ari da, eta patronalak proposamen batzuk onartu ditu. Hala ere beste batzuei ezetz esan die. Sindikatuak soldaten igoera, lanaldi jarraitua eta astean 2 atseden egun jarraian izatea eskatzen du. Nafarroko landa eremuko lan baldintzak gizarte osoaren erantzunkizuna dira, eta horregatik aldarrikatu dute jaten dituzten elikagaiek eskubidez beteta egon behar dutela. Araban Gasteizko Tubisa hiri autobusen enpresako gatazkan badugu berririk, ikusi. Tubisako langileek lanuzte berriak burutu dituzte astelehen goizean enpresaren zuzendaritzak luzatutako azken proposamena aztertzen ari diren bitartean. Gasteizko hiri autobusetako arduradunek lan gatazkari irtenbidea emateko asmoarekin proposamen berria egin zuten pasaden ostiralean. Langileek aste honetan zehar bilduko dira planteatutakoari emango dioten erantzuna adosteko. Momentuz, enpresaren zuzendaritzak gatazka behar baino gehiago luzatzen ari duela salatu dute. Izan ere, aste oso bat bilera bat deitzari itxaron eta gero, Tubisaren proposamena ostiralean ailegatu zen, biltzeko gonbitik gabe. Akordioa zailtzen duten neurrien artean, fitxatze sistemarena aurkitu dezakegu. Langileek jardunaldia hasi eta bukatu arte igarotzen diren ordu guztiak kontuan hartuko duen sistema eskatzen dute. Tubisatik oraingo sistema bera mantenduko dela baieztatu dute behin baino gehiagotan. Bien bitartean, langileek deitutako lanuzteekin jarraitu dute. Azkeneko asteetan egin bezala, astelen, astearte eta ostiraletan gutxieneko zerbitzuak baino ez dira egongo goizeko 5 bederatziak arte. Irtenbiderik aurkitu ezean, lanuzte hauek lanegun guztietan burutuko dira otsailean eta martxoan greba mugagabeari ekingo diote langileek. Ekonomiako azken albisteari helduko diogu. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako sagardogileek abiaturiko eskaera Euskal Herriko abiakatu da. Euskal Sagardoa Euskal Herri osoko lehen sormarka bihurtuko da. Udan Arbeo. Sagardotegietan txotx denboraldia hasi dute dagoeneko, eta oraintxo aurkeztu dute Euskal Herri osoko sagardoko izpenen lehen sormarka, Euskal Sagardo jatorri deiturakoa. Herrigintzan sinesten dugunontzat mugarri garrantzitsua. Baina zein ezaugarri ditu Euskal Sagardoak? Alde batetikan 100% bertako sagarrez egindako sagardoa da. Eta gainera kalitate berme guztiak dituen sagardoa da. Orain arte Euskal Sagardoak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 50 sagardogile biltzen zituen, baina hemendik aurrera Ipar Euskal Herriko eta Nafarroako sagardogilek ere aukera izango dute jatorri izendapen horretara batzeko. Jatorri izena 7 lurraldeetara zabalduko da. Lan honek gure sagarduen jatorria, berezitasuna eta aniztasuna baloratzeko aukera emanen du. Mugaz gaindiko kalitateko ikur ofizial baten bidez Euskal Sagardoa sormarka. Aldaketa zein izango den? Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako deitura bazenari Lapurdi, Nafarroa eta Zuberoa ere gehituko zaizkio. Lurraldetasunaz gain, sagarmotak ere ugarituko dira. Orain arte 106 sagarmota ziren, baina iparraldeko beste 94 sagarmota sartuko dira eta beraz 200 sagarmota onartuko dira Euskal Sagardo jatorri deituran. Hainbeste sagarmota zergatik ditugu, ezta? Hain zuzen ere baserri txikiak ditugu, orografia oso aldapatsu dugu, orduan zonalde bakoitzak bere sagarmoten alde egiten zuen. Naiz eta gezak, gaziak edo garratzen artean bere izi guztiak, ezta?
Akordio honen berri eman zaio Europar Batasunari eta tramitazio guztiak martxan jarri eta izapide administratiboa ixtear da. Beraz, behin adostasuna Europak onartzen duenean, Nafarrak ere jatorri deitura horretara sartzea litzateke urrango urratsa, interesa baitago bi aldeen artean. Joan den abendu amaieran onartu zuen immigrazio legea Frantziako Asamblea Nazionalak, baina aragotsara egiten jarraitzen du oraindik ere. Frantzian zein Ipar Euskal Herriko hainbat gizarte eragilek manifestazioa egin zuten igandean legea salatzeko. Antolatzaileek salatu dute legeak ez diola erantzuten erbestera behartuta doazenak modu duinean hartzeko betebeharrari. Nazioarteko protestekin jarraituz, Alemanian milaka pertsona mobilizatu dira ultraeskuinaren aurka. Kiroletan, pantailaren bestaldean dugu Aneurkiri kazetariak kirolen azken albisteen errepasoarekin. Kaixo, eguerdion, asteburu honetako kirol errepasoarekin hasteko igandean atzo Bilbon jokatu zen finala hartuko dugu izpide, Binakako Bizkaiko txapelketa jokatu zen atzo Bizkaia pilotalekuan, 6. edizio izan zoan, eta Garai eta Kaminde jantzi zuten txapela. Sekulako final izan zen, oso ikusgarria eta aldi berian nekagarria ere bai, tanto oso luziak, korrika asko egin behar izan zeuen lau pilotariek, eta benetan ikusteko polita, baina empatizatu ezkeo, pilotariekiko pixkat sufrimendu horrekin ere bat egiteko sentsazioa helarazi zoan. Esan bezala Garai eta Kamindek irabazi zeuen 22 eta 19 Aldai eta Kapeian mendean hartuta. Oso ondo hasi ziren urdinak, 4 eta 10 aurreratu ziren markagailuan. Egia da hasieratik ja tanto gogorrak jokatu zirela, baina Aldai agian hasieran esan ibilia infin, edo bere arriskatzeko joera horrek ezoan eman bere fruitik, eta horri esker, eta batez ere Leire Garai oso fin aritu zelako, eta Kamindek bere erregulartasun hori erakutsi zoalako atzian. Urdinak alde nabarmena atera zeuen partidaren lehen erdian, 4-10 hasi ziren irabazten, gero 9 eta 15 ere tarte iriki zeuen, baina bigarren erdian ja nekea bere eragina egiten hasi zenean, Amaia Aldaik 4 eta erdiko txapeldunak bere gain hartu zoan nola daiteko erantzukizuna partide iraultzeko saiakera horretan, Kapeian zeharo akituta zauan, eta urdinak gutxinaka ere neke hori nabaritzen juntzian, eta markagailu erabat testutu zoan dimakuak, tanto ederrak utzi zituen, batez ere txokuan. Eta urdinek momentu batzutan ikuste dut, bai igarri zeuela
agian finalak ies egin alzixuela, ez? 19-20 ipinizoan bikote gorriak, tantu bakarrera ipinizian, eta benetan ez dutu egin zela finala, baina azkenian urdinek eraman zauen garaipena, 19-22 irabazita, lehen txapela laukizkoarentzat, gaminderentzat, eta bigarrena garairentzat, Bizkaia txapelketa honetan. Urtez urte maila areagotu ez ezik, egutegi xaner txapelketa honek bere leku egin deu, zigarren edizioa da. Laugarrena pilota mistoarekin jokatzen, eta nik uste final honek arrastua utziko doala aurrerantzian, esan bezala, sekulako maila erakutsi zeuen, sekulako esfortzua egin zeuen eta gaitasuna horrelako partida gogor bati aurre egiteko, eta beretan ikusgarria izan zela. Hoen gainea, emakume Mastercupeko binakako txapelketa ere hasi da, 2 pilotako binakako txapelketa ere martxando, eta egutegi benetan betia dakela emakume pilotariek aurrerantzian. Nora Mendizabalek 3. postua eskuratu zoanak Olatz Arrizabalarekin batera esan zoan, azkenian bere kasuan 4:30 lehen dabizko partidoan kanporatu ondotik, 2 hilabete gonzala partidei jokatu gabe, eta oain behintzat badua zela astebururo partida horrek eukitzen, eta euren maila mantentzeko ere errezo egiten dugu honek, beraz, badakau zerrekin gozatu aurrerantzian pilota zaleok ere. Final batetik, oain jardunaldien errepasua egingo deu, futbolian asteburu betia izan da euskal taldientzat, oso oparua. Realak irekizoan jardunaldia larumatian, eta 0-2 gaiendu zitzaion Levante Las Planasi. Urte hasiera nahiko txukuna do egiten Reala, egisa da Teneriferen aurke etxian 3-3ko berdinketa horrek pixkat zapore gazia utzi zoala, baina kopan final laurdenetara zilkatu zian pasaden hastean, oain beste garaipen bat eskuratu dugu, eta hori jokatu duen azken 4 partidetan, ez dugu porrotik ezagutzen. Eta beraz, nik uste garaipen, benetan auspua eman diezaioken garaipena eskuratu zoala gaina etxetik kanpo, Jensen sekulako bolada honi hando, beste gol baja egin zoan norvegiarrak, eta Frantzik egin zoan bigarren gola. Eta atzokuan, igandian, Atleti eta Eibarren txanda izan zen, Atletikek puntu bat ekarri zoan Tenerifetik, gaina, gogoratu dezagun, pasaden ostegunean zozkatu zirela kopako finala ordenak, eta hain zuzen ere Atletiki Tenerife egokitu zitzaion, da lehen proba horretan, ligako proba horretan, berdinketek ekarri zoan Tenerifetik, azken unian, Nerea Nebadok egindako gol bati esker. Beraz, bada zehose, bada emaitz, ez hain honaz Tenerife estabila hain denboraldi hona egiten, baina aipatu dute zubietan berdinketa bat eskuratu zoala, meritu handiz, eta atzo ere zion ipeni lanak errez Atletiki, eta ikusi beharko da, finala orden horietan, egisa da, etxian jokatzen doala Atletikek, ikusi beharko da Saban Mesedole zaman izango dan, eta etxian sekulako zendotasunarekin dabiz David Aznarren jokalariak, beraz, esango dugu Atleti favorito dela kopako kanporaketa horri begira, jokatuko dela otsaiak 6 edo 7, eta lehenengo proba behintzat positiboki alda baloratu. Hemen kopa izpide hartu betela, Realak Levante izango dugu aurkari, Superkopako finalian 7 utz galdu zoan Levantek, eta gaina kanpuan jokatuko dugu Realak, gisa da Superkopako final horrek pixkat distortzen hobetzen duala realitatea, Levante sekulako denboraldiari da osatzen, porrot bakarra jaso deu, Superkopako finalerdietan Atletico Madrid bezalako talde indartsua kanporatu zoan, eta zain leukiko dugu etxururdinak, baina esan dugu urtia ondo hasi duela, beraz, hori ere lehiakorra espero da. Eta albisteri pozgarriena agian, garaipenak suposatzen doan eraginagatik Eibarrek eman zoan, Valentzia kanporatu, Valentzia gainditu zoan, bat eta utz,
arerio zuzena, eta nik uste dut, honek bai emango diola ospua talde armaginari, jaitxera postuak pixka atzean utzi eta tarte irikitzeko, eta denboraldi beste erabatea ere disfrutatzeko presio hori pixka askatu, eta egisa dago oraindik asko falta dela, eta lehen urratsa soilik egin doala Eibarrek, baina arerio zuzenen aurka betetzen dabil bere lana, eta beste behin ipuruan erakutsi zuen, talde lehiakorra eta oso emankorra dela taldia. Eta bukatzeko errepasuekin, asteburu honetan Eskubaloiko kopako kanporaketak jokatu dira, asteburu honetan eta azken 4 egunetan esango dugu, ze talde batzuk Europa jokatzen duela eta partida batzuk aurreatu egin dira eta beste batzuk atzeratu, baina behintzat badakigu kanporaketa hau jokatzen zaben 2 euskal taldeak, Zuazo eta Betionak, ez direla egongo Ilunben jokatuko den azken fase horretan. Zuazo sekulako partida zaila zakan, Malagaren aurka, pasaden ostegunean jokatu zoan, eta espero bezala galdu egin zoan. Eta larunbatean Betionak zelkatzeko urraitz batera gelditu zen, 22-24 galdu zoan Porreñoren aurka, eta pene izan zen, ze historia egin gozuken Atarrabiako taldiak, sekulez ez delako zelkatu kopako azken fase horretara, gainera Ilumen jokatzen da, Donostin, eta ilusioa ere basauan, baina egisa da, azkenian Porriñok eraman zoala partida, 22-24, eta beraz, euskal talde bakarra eukiko deula Ilunbeko azken fase horretan, maiatzean jokatuko da, oraindik denbora do, eta beraberak bere iazko garaipena defendatuko deu. Oraindik ere esan dut partida batzuk jokatzeko zela, jokatu da adibidez Porriño eta Malaga zelkatu dira, baita ere Valladolid, Guardes eta Malaga aipatu dut, eta falta dira beste bi talde zelkatzeko, bihar eta asteazkenean jokatuko dira kanporaketa horiek, eta orduantxe definituko da Ilunben zeitzuk egongo diren bera-berarekin batera, eta bera-bera anfitrioia eta iazko txapelduna izanagatik, Granollers ere zuzenean zelkatu da iazko kopako txapeldun orde izateagatik. Beraz, hori eixek asteburu honetako kirol errepasorako gaiak. Kultura gaietara egingo dugu saltoa, agendari begira, etorkizuneko ekitaldei ekingo diegu. Datorren asteazkenean hasiko da UE Zinemako 17. edizioa eta prest dago aurtengo egitaragua. Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzia Fakultateko 4. mailako ikusentzuneko ikasleek antolatutako UE Zinema Euskal Film Laburren jaialdia urtarrilaren 24, 25 eta 26 bitartean burutuko da Aretxabaletako Arkupen. Jaialdearen 17. edizioak, tailerrak, masterklasak, filmak eta kontzertuak eramango ditu Aretxabaletara, zinemarekiko grina ospakizun kolektibo bihurtuz. 3 egunez, ikusleak hunkitu, inspiratu eta entretenitzeko moduko laburmetreak ikusi ahal izango ditugu. Osotara, 21 film labur eta 10 bideoklip emango dira Euskal Film Laburren jaialdiaren baitan. Egitaragua Paul Urkijo zinemagilearen masterklasarekin hasiko da. Arabarrak, ideiak sortu eta aurrera eramateari buruz hitz egingo du asteazkenean goizeko 11etan. Berarekin batera, Matxina Jerbek pantailatik errealitatera klase magistrala emango du ere asteazken eguerdian. Eta Asier Renteria soinu teknikariak soinuaren munduari buruz hitz egingo du ostegunean. Masterclass hauekin batera jaialdian parte hartzen duten filmen proiektuak izango ditugu ere. Asteazken arratsaldean ikasleek egindako filmak emango dira. Ostegunean bere aldetik bideoklip sailaren txanda izango da, bele edo txopet taldeentzat egindako bideoekin besteak beste. Ostegunean, azkenik, sail ofizialaren laburmetraiak ikusi ahal izango ditugu. Sonia Estebe zuzendariaren txontxongiloa edota Eneko Sagardoiren betiko gaua filmekin besteak beste. Klase magistral eta proiektuekin batera jaialdiak ospatzeko tarteak eskainiko ditu.
ditu ere. Asteazkenerako antolatutako poteoarekin edo ostegunean izango ditugun Albina Stardusten performantzea eta Jasan taldearen kontzertuarekin. Sariak ostiralean banatuko dira arratsaldeko 7:30. Ondoren, Mondragon Unibertsitateko ikasleek luntxa eta DJ Rosamariren aktuazioa prestatu digute. Uezinema Euskal Film Laburren 17. jaialdiari ospakizun kolektibo batekin amaiera emanez. Urtarrilaren 28an hasi eta martxoaren 16 bitartean burutuko da 2024ko Arabako bertsolari txapelketa. Hasiera eta gerturatzen ari denez, pantailaren beste aldean dugu Xue Diaz de Cerio Aipeolea, Arabako bertsolari txapelketako sustapen eragilea. Arratsaldeon Xue. Arratsaldeon iretik. Urtarrilarekin Baranbioko Garrastatxu txokoan argitara eman dituzue aurtengo Arabako bertsolari txapelketaren datak. Igande honetan hasiko dena. Konta iguzu, zer dago txapelketa guztionen atzean? Bi urtetan behin jokatzen den txapelketa da, eta aurtengoa antokatzen zaigu. 6 saioko txapelketa izango da, 3 final laurden, 2 final erdi eta finala, eta 18 bertsolari arituko dira jokoan. 1982an jokatu zen lehenengo Arabako bertsolari txapelketa, hau da orain dela 40 urte, nolako bidea egin du Arabako bertsolaritzak? Horixe, urte hauetan zehar hori egin izan dugu, ez? 40 urte hauetan zehar landu den bide horri heldu nahi izaten diogula, eta hunditzen joan da, azten joan da, emakumea gehiago sortzen dugu joan da, eta txapelketa oso baten irudia du gaur egun. Eta gaur egun, aurtengo edizioari begira, zer espero dugu txapelketan? Bertsolari batzuren arteko lehia egongo da, bai. Urte batzuetan igual oso argi egon da, zeintzuk pasako diren aurrera fasetan zehar, eta gutxi gora bera finala ze irudi izango finalak bagenekien, baina nik uste dut aurten zailagoa jakiten. Zailagoa, izan ere, Arabako 18 bertsolarik hartuko dute parte, bertsolari berriak izango dira aurtengo edizioan? Berriak ez. Azkenengo txapelketan partu hartu gabeko gazte batzuk bai, baina ez berriak. Orduan, 2019an, ez 22an, 19an parte hartu zuten batzuk daude, berriro ere bueltatu dira. Txapelketako lehenengo final laurdena urtarrilaren 28an jokatuko da Izarrako kulturretxean, eta martxoaren 16an borobilduko da finalarekin Gasteizko printzipal antzokian. Datorren igandeko saioari begira, nortzuk hartuko dute parte? Datorren Izarran txapelduna bera, Peru, Paula Milburu, Danel Errarte, Eli Zaldua, Aitor Ugarte eta Ekaitz Manigo arituko dira kantuan. Saio guztien egutegia zein informazioa bilatzeko webgunean topatu daiteke, ezta? Bai, hori da. Bertsozale elkarteko webgunean, Arabako pestainan hortxe izango da informazio guztia. Elkarrizketa borobildu aurretik, azken galdera bat. Badago aipatzeko nabarmenduko zenukeen zerbait? Datorren... 40 urte ez direla urtero ospatzen, ez? Eta hori xedukula helburua 40 urte borobiltzea. Eta berriro ere printzipalera bueltatu gara finala jokatzera, eta nik uste dut, batzuk nostalgia zeritu ziren aurrekoan bertan jokatu etzelako, eta orain daukate arantzatxorik entzeko aukera. Ikusi beharko da. Mila esker Xue, aurtengo Arabako bertsolari txapelketaren inguruko berriak gurera ekartzearen, eta Izarran izango gara. Ados, eskerrik asko. Azken albiste honekin iritsi gara buletinaren amaierara. Hauek izan dira momentuz jaso ditugunak, bestela ere badakizue berri gehiagorako sartu 11.eus atarian. Ongi izan eta laster arte.
Kaixo, Amaia Villanueva naiz, jabesagidaria naiz, eta 23 urte daramatzat volantean, 22 jabesatzen. Zaudenean, orduak azkarrago pasatzen dira. Bueno, hasieran arraroa, bai, batez ere Laburunde esan dengoenean, hoi bai arraroa goazela, ze fabriketan aramaten nituen gehiena gainera gizonak, eta oroitzena izirikitzen nituela bi arteak, eta dena pasatzen ziren atzetik, ezin zuten ere aurretik pasatu nahi, baina, berezia izango zen beraientzat ere, ez dakit, ez dut ezer horrela sumatu momentu hartan, baina bai berezia zela emakume bat ikustea orduan, baina, gaur egun hemen uste dut 80 bat emakume gaudela, hemen arruntagoa da, ja. Langileak, familiak, ikasleak, lankidetzan Euskal Herri osoko 114 ikastolei bultzada emanez. Gu ikastola, zu? Pagasarrin, txindokin eta larunen, baita Gorbeiaren egalean, Ernion edo izen ere. Euskaltelekin estaldurarik zabalena duzu hemen eta mendik kanpo. Eta orain beste linea bat ere izango duzu doan giga mugagabeekin Euskaltelera aldatzeagatik bakarrik. Sexu indarkeria